Non dago nire herria, erreka bazterrean, ala gauaren ertzean. Aipatu ezin den iragan batean, ala zoririk onenean, memoriaren desolazioan. Orain utxik dauden kalabozoetan, ala mamuen bizitoki diren ziegetan. Eskuirek inozentetan, ala damuaren besondoetan, nigan aldarama benetan. Non dago nire herria, non dago nire herria, zein destinu edo zein aluzinaziotan, seitxas argiren dardari zoetan, telefonoaren fronteran, mesfidantzaren banderan, kontrarioen kimeran, bitan zatitua, irutan xildua, bere baitara bildua. Bitan zatitua, irutan xildua, bere baitara bildua. Bitan zatitua, irutan xildua. Non dago non dago nire herria, nigan dagoela hori da, nirekin joan etorri da, ta nirekin batera iritsiko da nire herrira. Bai, nigan dagoela hori da, nirekin joan etorri da, ta nirekin batera itzuliko da nire herrira. Itzuliko da nire herrira, itzuliko da nirekin batera. Eskerrik asko. Bueno, non dago nire herria, Mario Benedettiren olerki batean oinarritutako kantua da. Eta herria non dagoen jakitea ez da beti erreza, gure hizkuntzan, gure kulturan, kantuetan, gugan ere bain, nolabait. Baina iruditzen zait, denok ere, modu desberdinetan bada ere, dano gaudela transmisioarekin nolabait ere lotuta, ez da, eta hor, hitz klabea transmisioa dela uste dut, nire bintzat, nire obsesio azkenen gurtetan. Eta lehenek
Idoiak esan duen bezala, musikariak ikastetxeanen urte batzuk daramatzat, Mikel Marquezekin ere bagabi gaiga ekitaldia eskola batzuetan ibili naiz, behar bada zuetako bat topo egin dugu noizbait zuen eskolan. Eta musikariak ikastetxeanen adibidez, nik bi hildo eramate ditut prestatuta. Batetik nire esperientzia personala, anekdotetan eta gehiago oinarritua, aitzakia bezala erabiltzen dudana, kuartada bezala, morbo pixkat ikasleen arreta neure ganatzeko, baina pixkat niri benetan interesatzen zaidana da, 60. hamarkadatik gutxi gora gaur egunera arteko olako ikuspegi global bat transmititzea ikaslei, ezta? Tortarako zubiak eta hariak erabiltzen ditut ardatz elementu bezala, eta uste dut oso ondo funtzionatzen didatela, ezta? Adibidez, Txil Mafia beraiek askok ezagutzen dute, Txil Mafiaren lehengo kantua, gizon arruntarek koplak izan zen, Xabier Letrena, horrekin estoka mairu arte joaten naiz, gainera ez bakarrik kantu hori, pixkat Txil Mafiakoek kontzeptu guztia bere ganatu zuten, berpizkundarena eta bar, horrekin lotura egiten dut, ja, zuzenean estoka mairurekin, baina badira gehiago, Zutagar, Aika Mutil, beraz, Mikel Laboa edo Benito Lertxundi iristen naiz, Loretxoa kantuaren bitartez, Eskixu eta Gatibutik, eta lotura horiek, beraiei oso kuriosoak egiten zaizkie, eta iruditzen zait lagungarri direla, beraz, beti erabiltzen ditut zubiak eta hariak, eta izenburu horixe dauka urrengo kantatuko dizudan kantuak, hariak deitzen da. Hariak, gurasoen hariak, alabeharrarena, norbere gorputzarena. Hariak, lagun minen hariak, behaz topatzeko modu luzea eta bizitza, hariak egokitzen, hariei kasu egiten, hariekin korapilatzen. Hariak lotzen zaituztenak, maitasun luzeak, bezalako hariak, titerearenak, moduko hariak, batzuetan atezuan, besteetan lasaieran, eta bizitza harien kontra tiratzen, harien gatibu, hariak eusten. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela haririk, ez dela ezer. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela haririk, ez dela ezer. Ez dela haririk, ez dela ezer, eta bat-batean
Eskerrik asko. Bueno, eta kontatuko dizuet, musikariak ikastetxeanen izan nuen esperientzia eder bat, Lizardin tokatzen zitzaidan niri, Lizardira joatea, eta zorionez topatu nintzen, ez da beti gertatzen, baina gertatzen denean, zoragarri izaten da, kristonaldea dago, irakasle inplikatu bat. Eta, landu zuten, nik egin nire ibilbidea, nire kantuak, eta gela hortan zeuden musikari bi, eta beraien lokalean grabatu zuten nire kantu bat, bidaldu zidaten, eta proposatu zidaten guten nintzenean, elkarrekin kantatuko gendun, jo nintzen, zoragarri joan zen saioa, eta beraiekin kantu hori kantatu nun, grabatu zen, sareetan zabaldu zen, bidala egin zen, ikaragarrizko oihartzuna izan zuen, eta ETB bera ere interesatu zen, eta gero eratorri zen, elkarrizketa bat egitera eta kristona izan zen. Kate horren lehengo katebegia, lehengo bultzada izan zen, zuek zarete, ikaragarria iruditzeazte zuek egiten duzuenaren garrantzia. Eta hori ere esan nahi nizuen, ni ere irakasle izan bain nintzen, nire lana orain eskoletara noanean errezagoa da, ze pizkat parakaidismo pizkate praktikatzen dut, eta beti da errezagoa, nobedade bat naizelako, eta beraien arreta ikasleena mantentzea errezagoa zaidalako, ez da. Behon dizuela baintxe, kantatuko dizuet, ikasle hauekin kantatu nuen kantu hau. Aspalditik gatoz, urrunera goaz, aspalditik gatoz, baina egan egiteko saltzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Urbilegi gaude gezurretarako, urbilegi gaude, baina edozein etxetan ezin da neguan, eguzki argitan hautsa izan. Euriari du ametxen gainean, euriari du, baina susmodenen kontra jada ezin alda, eguzki argitan hautsa izan. Berandu egida etxera gaitezen, berandu egida, baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke, eguzki argitan hautsa izan.
Gaiga deitzen den beste ekitaldi batean ere Mikel Marquezekin batera ibiltzen naiz eskoletan eta Mikel Marquezek bera komentatzen du, bera Oreretako ikastolan ikasle zenean, jarri zutela martxan Gipuzkoan musikariak ikastetxeanen antzeko zeo zer, eta Xabier Lete tokatu zitzaion Oreretako ikastolara joatea. Eta berak Xabier Letean hizketan eta kantuan ikusi zuenean, orduantxe jakin zuela berak edo sentitu zuela nik hori egin nahi dut. Eta beretzako ere esperientzia guzti hori berak gogoratzen du katartikoa bezala, erabat oinarrizkoa bezala. Eta iruditzen zait zuek egiten duzuena eta guk egiten duguna modu desberdinetan badare uste oso antzekoa dela eta erakutsi, ezagutu dezaten, eta gero niretzako oso importantea da, niri bintzat ondo funtzionatzen dit, aukeratu gero beraiek egin behar dute. Gauzak behartzen direnean, jartzen dira pixkat beste tono batean, ezta? Horren arira bi esperientzia praktiko niri funtzionatzen diatean, bata ikaslekin eta besteat nire seme-alabekin. Ikasleekin bukaerako bideoan gaur eguneko proposamen pila bat jartzen dizkiet, eta beraien izena, ezta? Proposamen horien, talde edo bakarlari kantari horien izenak, alegia. Eta erronka botatzen diet, esaten diet, gogoratu ezagutzen ez dituzuenen artetik gehien gustatu zaizuena. Hor usten diet, gero horrekin ez dute zer egiten, baina atzera posi joatena esaten du, gutxienez, baten bati, talde batek arreta ditu badio, ezagutzen ez zuen bat, post txiki horiek. Eta seme-alabekin, gu laurok askotan, urtero joaten gara bidaia luzeak egiten ditugu oporretan, furgonetan ibiltzen gara, eta bestela ere, ara eta ona ibiltzen garenetan, tratu bat daukagu kotxean. Bakoitzak kantu bat aukeratzen du. Orduan, ez dakit, Getaritik Gernikara baldin bagoaz, ordu beteko saioa da, bidea, bakoitzak kantu bat. Beraienak aukeratzen dituzte, batzutan gogorra egiten da, baina, beraiek jartzen dutenan arabera, nik ere nire aukeratzen dut, ez? Horri biltzen gara, guk beraienak entzuten ditugu, eta beraiek gureak ere bai. Gure alabak badauka ohitura, gauero, afalostean, bere gelara juntan musika topera jartzen dut, ez dakiz ere, eta batzutan da, post txikiak dira esatezu. Aukeratu guk, mandiogu ez, berak aukeratu. Eta horrela kantatuko dizuete hurrengoa. Begiratu atzean, hortzimugak zutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertzak, biziak ia ametsak, ez bilatu gauean izarrura, gure begitan piztu da.
bide gurutzean. Utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker orain. Ametsaren bidean izan garelako, oraindik ere bagara, da beti izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Eskerrik asko. Bueno, zuek ere ja bukatzeko gogara izango duzu, espero dut gustaragon izan. Azkena kantatuko dut, eta azkena bada bideari buruzko, edo bideari egin nahi zaion olako gorazarre bat bezala. Batzuetan helburu handiak eta izaten ditugu, baina importantena nik uste dut bizitza bidean gertatzen dena, ezta. Eta nik goratzen naiz, irakasle izan nintzen ni Durangoko Ibaizabal ikastolan, eta zenbat bilera eta historia egiten genituen, ikusten genituelako gure ikasleak jolas orduan erderaz hitz egiten. Eta kanpainak ez da gize badakin, frustratu, ez genuen hortxe biltzen ginean, asmatu ezinik, eta sensazio bat, zer gaizki gilten gabiltza asmatzen. Bueno, eta nik batxilleroan ematen dituen klasak, eta tokatzen zitzaidan Mondragoiko, hainbatekin, gogoratzen naiz Mondragoiko irakasle batzukin bilera bat egitea, jakiteko materiak nola koordinatu eta norarte eman, da, bueno, bilera tekniko horietako bat. Eta bilera ostean, irakasle batek izan zidan, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Zuen ikasleak dira hemen patioa euskaldutzen dutenak, ez da? Eta ez dut, karo, transmisioa, batzutan nolakoa garen, da guk egin dugun hori nahi dugu guk ikusi, ez da? Eta batzutan, ez da horrela, egin behar da, erain eta utzi. Eta honekin banoa, eskerrik asko eta horrengoan arte. Zuaitz batek beste bati esan zio,
basoa hau da, harri bati xuxurlatu, etxea gara. Bakarrik naiz ezer izango, nik ez dizut gezurrik esango, maitea naiz zu gabe joango. Ezurra zen mundu hontan etxe bat ez genuenik. Ezurra zen bezalaxe basori ez zegoenik. Bakarrik naiz ezer izango, nik ez dizut gezurrik esango. Ta orain bizitza gure zain dago, zain dago. Bidea ibiliz, bideak irekiz, bidean eroriz, da jeikiz, bidean biziz, bidean hilez, bidea oinutxi eginez. Agian bidean iritsiko dira gure bizitzako garai ederrenak. Bidea ibiliz, bideak irekiz, bidean eroriz, da jeikiz, bidean biziz, bidean hilez, bidea oinutxi eginez. Zuhaitz bate beste bati, harri bati bihotz bate, gorputz bati, herri bate, munduari. Eskerrik asko. Adiós.